Kaixo. Bueno, lehenik eta behin nik gauza bat argitu nahi dut. Haurdun nago. Ikusten horretin lasaten autobombo. Eta beharrezkoa da argitzea, ze haurdunaldiekin hankasartze handiak egoten dira, Adibidez, klasiko bat. Kalean zaude eta zure lagun bat gerturatzen ari da. Ikusten duzu gerturatzen eta tripa zizaiola konturatzen zara. Orduan, zugana iristen denean, eskutxoak tripan jartzen dizkiozu, eta bi aldiz pentsatu gabe, filtrorik gabe, zoriona bat botatzen duzu. Orduan, zure lagunaren aurpegia aldatzen hasten da. Eta trenak oina harrapatu balio, bezarako aurpegia jartzen du, eta zeba bat esaten dizu. Dios! Orduan konturatzen zara, ez dago haurdun, gizendu da. Baina ja ezin duzu ezer egin. Hanka sartu duzu eta ja hori ezin duzu konpondu. Maiderri gertatu zitzaion bezala. Maider nire kuadriako neska bada, ordizikoa. Gabonetan, ordizira jo nintzenen, kontatu inion. Maider, haurdun nau, eta beak, jo, eske banekin, banekin. Landetan oporretan egun nienen, senarra eguner esaten nion. Sara haurdun dautio. Fijauzea ze txorkatia egion, eta ze behizulok, eta ze puztuta daun, eske, zeunden puztuta, Sara. Maider, barkatu, baina landetan abuztu hasieran egon ginen, eta ni haurdun irai erdialden gehatu nintzen. Maider gaixoa. Pala batekin lurrean zulo bat intzu, buru esartuzun dagoen dioztu batea. Baina, normala da jende, palo ematen dio hankasartzeak. Orduan, batzutan ere ridikula egiten du, baina kontrakontze. Gaur goizen, nire Ibarko ligusinakin topatu naiz, eta esateit. Zelan, Sara, pitxin, aspaldiko, zelan zauz? Jo, ezberdin ikusten zaitxut, ezakit, ulian zeo zer indozu, aurpegizan zeo zero. Tanik, bueno, igual haurdun naula, eta beak, ja, bai, hori zan, baina eske, neban hanka sartu nahi. Eneban hanka sartu nahi, osea, begira, ez neban hanka sartu nahi, orduan zer naiz? Boa konstriktor bat, eta sandiako soik tragatzen jut, Decatlonetik nator, saskibaloiko baloia lapurtzetik, osea, ze, hosti. Batzutan gehiegi eta beste batzutan gutxiegi. Honena, isilik jotea. Baina isilik jotea orokorren, Ze hoi da itzein beharra jendearena, Sos, zenbat iritzi, izenekin adibidez, mundu guztik du zerbait esateko, aurrekoan. Ta, izenik badezute? Tanik. Bueno, Iker edo Aner. Buatxa, Aner, Aner, osea, Aner etzeit bati gustatzen. Orduan zuk, Arnasa, sakon hartu behar duzu ez esateko. Ta, nor galdetu izu. Ie da, tio. Osa, gure, eta nire kasun adibidez, senide andaluzak ditu dala, horreko, nire Tia Antonia ditze jot. Tia Antonia, aizu, ezkenen pentsatu deu, Izei jarriko diogula, eta bea. Izei le va a poner al niño, y 6, y 7, y 8, y 9, y 10. Eta ni buena, besta aukera, igual, hacer esto, hacer lo otro, hacer la cena. Eta hola unero aizu, gure burukin nahiko lan izango espagendu bezala. Bueno, gure burukin eta gure gorputzarekin, ze honen aldaketa bai dala potentea, Gorputzaroko asko aldatzen da, baina ni parte baten zentratuko naiz. Pili eta mili. Zer da? Ze transformazio klase da. Bueno, lehen ziren pili eta mili, hoin dia Pilar eta Milagros. Benetan, ja pertsonalidade dute. Buruan dezute gizakiaren evoluzioaren marrazki tipikorik kamisetetan eta gertzen da, gizakia altxatzen doanekoa. Nik horrela ikusten dut titien evoluzioa, baina gaietekin irudikatuta. Ontaz itzen dugu, eskotan, Osa, titi areolak. Hasieran, patxintxeak dira. Gero, gaieta mariak. Gero, kanpurrianak eta bukaeran digestibe. Eta beltzaranen kasuan, de txokolate. Eta titi buruak, nire lagun batek esaten duen bezala, albornozak txintxilikatzeko. Baina lasai neskak, lasai. Gero, dana
bere lekura bueltatzen da. Ez da bueltatzen. Baina ez du importa. Ze orduan bi aukera euskezu. Bat, amanaturak zugan eragindako aldaketak onartu eta besarkatu, edo bi, korporazion dermostetikara joan eta kortapega batein, eta listo. Eta biak ondo daude, ze zure ordunaldian eta umea jaiotzean zuk erabakitzen duzuna, edo duzuena, ondo dago. Edoskitzea, bai ala ez, koletxoa, bai ala ez, karrotxua edo motxilatxua, lanean zeitu nasi, edo ez. Erabakia gurea da, eta umearentzat, eta guretzat onena dena kontuan izan da hartu behar dugu erabaki hori. Ze umea, etorriko da, jaio da, baina ni ere hemen nago. Eta ama izateaz aparte, beste gauza asko ere ba naiz. Ama izateak ez du esan nahi aurrekoa zabatzen denik, ze ama naiz. Oain dela 5 urte gaina, bigarrena da. Baina baita ere naiz laguna, maitalea, alaba, aktorea, antzerkizalea, ardozalea, bidaizalea, ardozalea esan dut, ez da? Eta berriro bazpare, eta gauza askoz gehiago naiz. Sara izaten jarraituko dut. Eta gogoratu, gure honintzan beitak esan zuen bezala, guk agintzen dugu gure aluan eta gure buruan.